Ezagutzen zaitut. Zu etxean, taberna batean eserita, edo hemen, jende uholde honen erdian. Ez zaude hemen kasualitatez. Zu, historiaren parte zara. Historia, 1400 urteren bueltan hasten da. Lehen euskal kantua sortu zenean. Geroztik, euskaradunen ahotan bidaiatu du kantu horrek, 600 urtez. Nik ikusi ditut harresiak erortzen. Erregeak bortu ez bestalde. Ikusi ditut errepublikak eta estatu kolpeak Euskal Herria puskatan banatuta. Eta ikusi ditut beste 1000 kantu berri, 100 abeslarien Espainetan. Baina euskarazko lehen kantu horrek bere bidea egin du garai hartatik honaino, etxez etxe, ahoz aho, euskaraz egin, bizi, biziraun eta amestea erabaki duzuen guztion azalean idatzita. Zuk, June, Aitor, Laila, Mari Jose, Egoitz. Zuk ekarri duzu kantu hura honaino. Somatzen duzu lurra dardarka? Badator, mendeetako indar batek baino bete ezin dezakeen erronka, pauso erraldoi bat, atzetik eman diren 1000 pausuen oinordeko, iraganak eta etorkizunak bat egingo dute, munduek talka. Sugar eta zezen gorrien aurrean, gu guztion begien aurrean, historia egingo da berriz. Zuk, bai, zuk, historia egingo duzu. San Mames estadioa, Mito Aroa 3, 2026ko ekainak 20.